aintzinalekoenaz. Hasiko nintzen gitxi gora, ezagit, 85. urtean edo gitxi gora bera, eta 2007 arte edo bai. Larrabetzu dana bada, hein handi baten hori baieri esker da. Hasierako urtetan batez be, euskal kultura ganako eta loturia eta hori baien bitartez mantendu zeuen frankismo sasoian eta herriek, ez? Eta arrezkero herri bizi bet da, oso bizi da Larrabetzu, eta dinamika horretako asko eta asko martxan emini dituzena gaztetxea bera izen da urteetan zehar. Eta herriek zer emoten dutzen hori baiei, nik uste dut, momentu puntual gogor batzuk egon direla historian zehar eta babesa hitzela izen da. Nik uste dut ez dakit, herritar, adin batetik gorako herritar asko eta asko ez dut esango danak, eta gehienak igual ez dira izango, baina asko eta asko hori baitik pase garenez, hori bai sentiduten dugu nahiz eta gaur egun gu asanbladako partez izen, gu bagara hori bai, ez? Orduan, edo zer dagoenean, hori baiek edo zein deialdi egiten dagoenean eta jentea preste egoten da bai parrandarako eta baita biharrerako be. Guk askotan komentetan dugu, eta nik uste dut hori beste generazio batzupe baietz, hori bai martxan egondan bitartean eta bentanatik barrure begire egoten gintzezala ume ginenean eta beti barruen zetan ete da bizen eta sartuteko gogoz, baina ondino bestakit pentsaurik ezala gure txanda edo txakuletoketan edo pausu hori emon aurretik eta hori ez, bezelan egoten gintzezan beti bentanatik eta begire zerretedan edo, inbidi puntu bategaz eta ez. Gu hasi gintzezanean zen, barriro martxan iminitia eta zera ez, egon ziren hor urtean zehar egun konkretu batzuk bai mantentzen zirenak eta baina mantendu behar zirelako eta zeu zerrein behar zirelako. Orduan guretzako helburu esan horreri eguneri indarra emon eta jentea erakarritea bai, beste gauza batzutan be ibilten gintzezan, hori gazte gehiago erakarri eta hori bai eri barriro be indarra bultzata bat emotea. Urteakaz ez dakit oso ondo, baina izango zen 2002, 2003, 2004 igual. Elizako tailetu konpondu zeuren eta gureta apropos txarrikeri guzti bota zeuren hori baiko tailetur. Horre itoginek eta egin ziren eta tailetu esatzein degon zen. Eta hori pilo bat sartzen zen barrure. Ekitaldi batzuk eta indogu zeuriten barruen. Eta gero beste batzuk, egoeria gaitik egin ezin eta lehen egon zen gaur egun aurreskolia dagoen lekuen kulturretzea eta han be kontzerturen bat eta hitzaldiren bat eta egin de dauz. Momenturik latzena hori zen zen, gero, momentu horretako asambleak erabaki zegoen lokala konpondu inko zala eta obispaduari aurrein edo zartuko jakola, obispaduia ordurako udalagaz berbain da egon zen eta udalak baimena moteuen botateko de bai. Udalak kontroletan ez zegoen zeo zer zan eta herrien inderra handi euki zegoen ez. Baina zeuren kontuen hartu, herrien inderra dekola eta babes handie baukola. Orduan, herri agertu zen hori baien alde eta hori bai izen zen, kriston txutea, auzolanak egin ziren, eta hietu konpondu zen, etorri ziren horretan adituek diren batzuk, baina herriko jentean laguntza handiegaz, diru ebe batu zen herrien, nik uste dut momenturik latzena eta aldi berean igual politenetariko bat behizen zala, horiz.